Programa prestatu eben, San Roke jaietarako, herri guztiak batera, aldala disfrutetako, baina batzuk falta dira, dana ez dago edarto, Beñerritik oso urrun, eroane bezalako, gaur topa egingo dugu, ez itxi ezer biharko, presgagoz borrokarako, ta presgagoz martxarako, kantetan dauan herria, bizirik dagoelako. Kantetan dauan herria, bizirik dagoelako. Ez itxi ezer biharko, presgagoz borrokarako, ta presgagoz martxarako, kuk falta dira, dana ez dago edarto, Beñerritik oso. Programa prestatu eben, San Roke jaietarako, urrun, eroane bezalako, gaur topa egingo dugu, herri guztiak batera, aldala disfrutetako, baina batzuk programa prestatu eben, San Roke jaietarako, herri guztiak batera, aldala disfrutetako, baina batzuk falta dira, dana ez dago edarto, Beñerritik oso urrun, eroane bezalarik dagoelako, kantetan dauan herria, bizirik dagoelako. Ez itxi ezer biharko, presgagoz borrokarako, ta presgagoz martxarako, kuk falta dira, dana ez dago edarto, Beñerritik oso. Programa prestatu eben, gaur topa egingo dugu, ez itxi ezer biharko, presgagoz borrokarako, ta presgagoz martxarako, kantetan dauan herria, bizi